Iritsi da Galdegazte saioko 9. denboraldisa. Baiarako 10 ikastetxetako ikasliek gonbidatu berezixak elkarrizketatuko dituzte. Eta gaurkoan berezi bat dauku gurekin. Goazen beraz agutzera. Ainize Lizarralde, hain izenez ezagunagoa den Antzolarra. Ezin da geldi egon gure Galdegazteko denboraldi honetako lehenengo gonbidatua. Oinarin dantza taldean ibilitakoa, gimnasia erritmikoan ere jo eta zu aritzen dela. Eta ez dakigu, baina agian hortik etorriko zaio gu jakin dugu eta tente ibiltzen dela. Eta baita oso lehiakorra dela ere. 19 urterekin egin zuen lehenengoz El Conquistador del Fin del Mundo saioan parte hartzeko kastina. Kamerek atzera bota zuten arren, bigarren aldi batean aurkeztu eta barru El Conquistador del Caribe realiteko parte hartzailea izu. Eta baita irabazle izan ere. Agian honegatik izango ote da? Baino lehen hau bai, eukitzia referente bat edo behintzat esperientzia hori bizi izan daben norbait eta bi konsejo batzuk eramatiara, emototzu beste segurtasun bat. Kirol monitorea ere bada Eskoriatzako Manuel Muñoz kiroldegiko koordinatzailea izandakoa edo agian gaur egun ere hortan jardun badabil, berak esango digu datozen minutuetan. Debago indar ugariri ere astindu edarra ematen diezun klasekin Antzolarrak eta adi saioan ezagun dugun binbiren arduraduna ere izandakoa bada eta erromerisetan erregina dantzan jo eta zu ez du parekorik etxekoak ere izaten ditu horietan bidelagun. Adi, eta dantzan ondo moldatzen bada, abesten ere primeran moldatzen da eta. Ametsa gureak ziren, lastanak, sentimenduz beteak. Karibea konkistatetik Galdegazteko platoa konkistatzera dator. 3, 2, 1, Beloki jauna, az dadila gaurko leia, nork irabaziko ote du ikurrina? Ainize Lizarralde, ongi etorri Galdegaztera! Bueno, gaurkoan Mariaren lagundiko ikasleak etorri die zeu geixau ezauketara. Gurekin dauzku, Alasne, Xabi eta Helene, eta, eurak itzengo die, pixkat galdetuko zuenak, pixkat zentutzugu bideoan konkiseko lehiakide moruan, hainbat galdera izango die hortitziar bideratutakoak, eta pixkat personala bai, zeurik geixau ezauketako. Eta hortarako, Alasnek, igual lehengo galderia ingotzu eta holaxen fango gare, bale? Bale, horto. Bale, nor da Ainize? Bakigu kirolarluan itxen duzula lan, baina ze ikasketa inditzuzu? Kontau pixkat ibilbidea. Ainize da neska bat oso lehiakorra dana hori ustote ikusi dozuela. Ikasi do TIBEF, Gasteizen. Disfruta hori itxoan pila bat ikasle urte horiek. Ikasi neban asko, eta ikastia bukatuaz bat, hasi nintzen lanian, Zumbako klasiak ematen, eta ontxe arte, gaur egun arte jarraitxot klasiak ematen. Horrekin batera, konkiseko parte hartzaile izan zara. Nola batan aurkeztu zinen saiora, eta zenbat aldiz joan zara kastinera? Beti ikusten nuen etxian, dezetan nik proba horrek eta probako nitxuzke, esan doi, lehiakorra nahizela, eta beti eukiot barruan, hori, eta 19 urtekin, esan, kastinean probatzea, noia, zer. Eta, klaro, alako neskatila etxua ikusitza, ninduen hartu. Eta azkenengo hartu nahen honetan ez, aurrera okuan, esan, probatzea, noia, berriro, beste urte horretan egon naiz hor, kamarak eta bestia pixkatatzea botata, eta, esan, probatzea, noia, zer detzen den. Eta erten nintzen kastineko mejores momentos bideotxo bat itxen da dena, eta horra agertu nintzen. Eta aurrengo urtean, koarriekoak, aurreko urtean agertu bali mazinan, zehose ikusi zen, benga aurten da zure urte eta juntzaitxe. Hola, apunta honintzen, eta barrura. Zeu zer untzaben, preparauta, txisten bat, abestin bat? Txistiak preparauta bai, porque ez dela un horror, eta abestixa, pixka... kantuak ez dira nire fuertia. Zan sosten, nos cuentas un chiste, o cantas, o bailas, eta zanotzen, mira, cuento chistes, fatal. Canto medianamente mal,
y bailo que creo que bien. Pero bueno, si quieres te hago los tres, ta, hola xe. Hola, irearan nintxo danak eta barrura. Oso ondo. Azkenean, gu telebistan ikusten duguna eta zuek bizitzo zuena, desberdina, berdina, nolakoa ikusten da atzetik azkenean? A ber, nik uste desberdina ez dala, ze azkenean botatzen dituen irudixak bizi izan dituzunak dira, ez? Era grabatu dituen irudixak dira. Baina bai, igual zuk bizi izan dozu modu baten, eta igual azarretuza X arrazoiegatik, eta igual gero ikustozuna bideoan ez da agertzen zeatik azarretuzan, bakarrik agertzen da azarreza dela. Eta orduan bai, ez dut arrazoi horreatik etzan, baina bueno, bai, bastante antzeakoa da. Gero jendeak esan gotzue, eske zela manipulatzen da den irudixak, bai, bueno, esaten agertzen bali maza, esan dozu. Horrek, kasu askotan ikusten ordu asko grabatzen da biela, eta momentu jakin batzuk argitaratuko diela, eta telebistan guk horretxe ikusten dobela, baina atzeko gauza asko be, igual ez ikusten, egongo da, zehose bintzat egongo da, ez da? Hori, bai, azkenean, 24 ordu ez dia, egoten, baina denpora pila baten dauzkuzu kamarak, eta iristen da momentu bat, ez zala konturatzen. Zu, ni behintzat, nahoan, eta ez naiz konstiente grabatzen nahi dianik, eta entrevista bat itxotzuenean, ez da jartzen betzen zen, eske hau telebistan gero berzein bida ben irudi honekin. Galdetzotuzue, ze honek, zein dau. Eta zu, aztezaga, eta inspiraz gainea, eta gero bai, bai, solto oso. Hainize, eta asko gongo die gainera, partai asko, modu batera dienak, zauin artien, eta kamaria atorrenien, ez? Apurtxo bat igual aldatu itxen da bienak, papeltxo batero itxen da bienak? Hombre, egixe da konkizen, personalidade mota asko elkartzen gala, ezta? Eta batzuk, helburu batzukin juten ga, dala lehiatu irabazi aldala, eta beste batzuk, eren burua ezautzera eman, eta totalmente lizito izan leikela, baina egisa da, hori, ikustozula igual jarrera batzuk kamara atzian, eta kamaria gertzen da, eta esatuzu ze transformazio da. Ki ha pasau? Baina, bueno. Bueno, programaren lagatzen dutzu objektu bat eruaten, zuk zein eruan zinuan eta zeba, balore sentimentala betxiko? Beitxu, ni nahi neban eraman, kamiseta bat argazkisekin imprimiuta, zenai argazkisak asko gustatzen jat. Eta argazkisak erak esan itxuan eraman, eta esan, eraman gut kamiseta baten imprimiuta. Eta esan zuzten que no, que eso no era muy así diferente y que era muy típico. Eta beste zego zer armatzeko, zein got. Eta eraman eban. Gimnasia erremikako puntera bat, eta ipinin notzan nola harritxo desberdin batzuk, bateke familia, estatzu lagunak, eta estatzu nere bihotza, eta, txorrak. Eta hartu neban punteria, usteotelako, konkiz bezalako lehiaketa baten oso garrantzitsua dela, norbera bere buruakiko exigentia izatia, eta sufrimentu aguantatzeko errestasun eukitzia, eta usteot nik badauzkatela gauza horiek, eta diela gimnasia errimikan bizi izan naizelako urte askoan ziar, orduan, eramanan, simbolikoki, ikero egisa esan ez da, ez da behiratu, horrenok amotxilan. Baina bai, hori eramanan. Eta gomendauko zinuan konkizela juteko esperientzia? Gomendauko neban, segun zeini bai. Da segun zein izango notzan, itxoin urte batzuk, landu pixka zure burua, eta horren arabera, gero igual saiatuta jun. Nik uste dute bai esperientzia pertsonal bezala merezi da ben programa badala. Eta han bertan norbait o zerbait bota zinuan faltan? Nik egisa esan gauza gutxi. Botanan faltan. Botanan faltan jejenak ezeotia. Baina ez, eske ni junitzen oso helburu zuzenakin eta esan irabaztia eta utzi bine bala zetorrena eta punto izakabo. Eta egisa da, han zarela beste realidade desberdin baten eta evidentemente familixena gogoratzen zagola gaizkiza denian, baina beste realidade baten zae, dakizu bukaeria daukala realidade horrek eta ez nagoen bota faltan gauza hondik.
Zan duzu, helburu garbi batekin faltzitzela, eta nadala hemendik etxetik ikusten seguro asko ongo ziela, zeure saioa eta zeure programa guztiak ikusten, eta eurak seguro akordau zila zeurekin, bideotxo bat be, heldu jako euren partetik eta. Apa, Aini, hemen gabe baserrixan. Akordatzeza txikitan, nola esaten zinuan, baserritxarra zinala gorputzean, asko zeukazulako? Behitu hemen dauzko benitxuko astuak be. Kontau, kale barrengo jaixetan, ader zela inginoan aztokarra edea, eta zela bukau zinuan. Kontau danei. Eta oin karnabala datozela, gogoratzeza mielotxinena jantzi zinean. Eta ben, sagarrotegiko denboraldixan garela. Azkenengo sagarrotegixan, jadonok tasixan bueltan gendenean, zuen uzen den? Zinala gertu. Aupa, Aini! Baukazu meritua, aurtengo taldeakin. Animo! Patxapeldun! Ikusten dugu, agarra joten lagunak, ez da? Oye, ba. Amigos pa esto, Horbe, aipatu, parrandia, bestia, badakitxe, egon zaela 8.000 lasterketia, zeure herrixen antzugulan egin jozula, herriko azkarren ari zen zarela, gero parrandia egon zan. Bai, hortan komeni da entrenatzia, bestela gero estresga ondo hiltzen. Ondo, bai, disfruto eta gelditxu da este burua, Oso, ondo. Bueno, ze izan zango gorra, fizikoki pruebak eta gainditzea edo mentalki ondo egotia? Mentalki. Nik uste dute konkiz bezalako programa baten, 80 dala burua, eta 20, evidentemente, nahi balimozu zerbait lortu, jarraitzu bihotzula gorputzak aguantau bihotzula, baina burua da geixena. Programa lagatzeko unerik izan zinuan? Ez que oso argi neukan, eta banek izen sufriu nebala, eta klaro que sufriu nebala, eta asko. Baina hori, banik ikusten nahan, igual nire taldean ez, ni jongo naiz presentauko naiz duelora, eta etxajuten naiz igual dost. Eta etortze jaten igual redaktoria, ez? Eta esatu zen, ¿tú qué, Aini? ¿No te vas a presentar? Yo? Presentarme, si tengo que ir, voy, lo doy todo. Baina aurkeztu ni hola duelora juteko? Jo pensar, ez. Eta ontsa aipatu zu dueluana eta zaitzik ezin joan nahi jutia horra? Duelora? Hombre, duelora zoiatzen momentuan arriskoan jartzen zalako. Nik esateten otzana, ez? Jun behar bali manaiz jungo naiz, eta dana emangot, orokorrian nire bizitzan itxoten bezala dana batotela. Junitzen, de hecho, irutara, eta ez ninduen aukeratu lehiatzeko, baino, bari, arriskoan jartzeza, eta nik ez nagoan nahi etxajun, orduan, alzala ebitau, hobeto. Lehiakidiekin beha, inbeste ordu pasauta, bueno, lagun honak be, egingo die bertan, ez da? Bai, egisa da, han bertan barruan zaela, topatzen bali mozu baten bat filinona aukusuna oso importantia dela eta asko laguntza hotzula. Gero baita, etortzeza ona eta realidade bakoitzak dauka bere realidadea, bere egunerokotasuna, eta igual ez da hain erresa mantentzia hango estutasun hori, ez da, baina bai, nik uste dut itxen diala oso laso politxak. Batzen zarie ondikan, itxen dozue, bueno, geratze zarie, egun pasan bat itxeko, dana alakoa? Baina gutxitxu hau, ez bintzau askotan gelitzen gani, baina, bueno, bai, pixkatxo bai, eta hor kontaktuan jarraitzen du, eta ondo. Bueno, egon gare, bai, beste persona batekin, igual saioan aurretik zeuke zauketa zabena ondo, eta berak zesaten duzkun. Aupa, inize, titana, txapelduna! Bai, hemen nator kontetan gauzatxo bat. Gogoratzen zara lehen urtien hamsterran jokuan konkizian ninoiela barruan eta zu kanpuan begisa eta pauta. Eta errepenta asesina txixoka, golpe bat hartu zauela, asesinen odoletan, burutik eta ostran ibarruen nauen, begiratzen hotzan Sekoi eta Juliane, eta Juliane, hain izo golpea hartu dau. Baina nagoen gura esan odoletan zabitzela, bestela esaten bot, hain izo odoletan dau burutik, kentzen dozu antifazata galdu itxendo, gorduan, xildu initzen, zu hor txixoka, begiratzen hotzan Sekoi eta Juliane, eta esaten aurrera,
eta Inize titan bat moduan aurrera. Ale, gero arte. Artistia Bimbi, eh? Artista, bai, eta Bimbi konsejo danekin jonitzen, osea, que... Ondo, esperientzia politxa berakin orduan. Esperientzia oso politxa, bai, egisa esan, horrek bai inzostala, ostras, ikustia han egoera horretan eta aurpegi ezagun bat, emototzu beste tranquilidade bat eta gaina bera bezalako pertsona hon batekin, bai. Bueno, lehen aipatu duzu lagun oso onakin zinuela, eta programan zinen bitxartian zein izan zen zure apoiua, joietan lagundu zotzuna edo? Bueno, hasiera baten ere manitzen oso ondo hitzikin, hori xokua, eta gaur egun hondikan jarraitzotela oso ondo eramaten. Bai, ez dakit, berak emotezostan, bera matxo bada ez, eta igual emotezostan tranquilidade hori, eta bai, oso ondo berakin. Gero atabei garaian, bai Janirekin eta Anikin neukan oso filinona eta apoio handi bazian, eta gero unifikazioan Inigo esango nuke apoio handina. Nola eramaten duzu famoso izate hori? Argazkiak eta autografoak eskatu dutzu noiz bait? Daukazu anekdotaik kontatzeko? Jo, ondiokan gaur da eguna naizela ohitzen jendeak kaletikan ezagutzen abela eta hola itxen hau ez, jendeak ikuste zeitzuta. Ui haini, aurrekoan jonitzen pagatzea gasolini eta onduan batola. Ui, es la del Conquis? Bai, ai, que suerte la mía. Vale. Eta beste behin paseu jaten Granadan, oza, beira nun, eta etorri jaten aitatxo bat, holako papelakin indako formatxo, aseri bat edo, eta emezostan hango mapiak indako aseri bat, eta hori daukat rekorduan politxa bezala. Batzuk etorriko dira zeuregana, eta beste askon, begiradak eta notako juzu, ez, kaletik zoi ezen nien. Hori, igual nien naiz akordatzen hainbeste, nien naiz konturatzen hainbeste, baina lagunak eta esate oste, zuitza konturatzen kaletikan zoiatzela eta jendia behiratu itxotzula, ez naiz konziente ezagutu itxena dela jendiak, baina bai, pasatzen da. Azkenian, Konkisa juntza partaide eta kapitain moduan, zen aixa oso bixetatik? Parte hartzaile bezala. Baina inungo dudagarik. Hori ni azkenean zu zoiatz lehiatzaile bezala eta zoiatz zure buruakin. Eta kapitain bezala beste ardura batzu dauzkuzu, etza zure buruaz arduratu behar, talde osoan buruaz arduratu biza, eta netzako oso lan zaila izan da gizesa. Kapitain moruena azkenien, zu gotezara horretapa baten, bukatzen da, eta gur bestien, orzoi ez, eta zeuria behitu biozu, eta bestien, apurtxo bat, antolatzaien, atzien da zenen agindu horrek, ez da? Bai, hori da, bai, azkenean zu zure buruakin be, gaizki zaenean, aldentzen za pixkat igual, ze, claro, dano gaizki, eta batzuk forma badauku sufrimentu hori eramateko, eta ez datzu beste bat. Eta, claro, jende bat dago, kejati. Eta ez duzu, ez noia ez da entzutea. Urrintzeza pixkat, eta jazta. Baina, claro, kapitain bezala, entzuten dozunean, hau gaizki dau, venga, honi apoio pixkat. Haura be gaizki hau, ahari beste apoio pixkat, bestea be gaizki. Venga, baita, osea, nintzen ustu. Osea, kapitain bezala ustu da etorri nintzen. Hori bebiatzen da apur bat, ez? Julian Jantzik eta adarra jote hori, eta eroz eta geixau hori, sufriru arazi personia geixau, ez? Bai, gaina, ikututa daola pertsona, eta venga, hori bauka oso ondo izan da bere lana. Eta gero egisa da, ni baita, etxetik pentsatze zuta, ez sartu jokuan. Osa, hori da nahi da bera lortu, zetako jausteza bere jokuan. Baina gero han ez da erresa kanpoan mantentzea. Iazko lehiaketa irabazen zinuan, eta zaien jatzun lagunei eta izkutatzia irabazen zinuan lago? Ez, etxaten zaiain izkutatzia. Egisa da, ez da konta oleiken, baina konta batzuet. Aurre ikusitza zegoela beste final bat itxia. Osa, suposta ez desan, jokin dani ginala, bigarren fase batea pasau ginenak, eta gero beste final bat ingo ginuala. Orduan, ni neukan urduritxasun hori, entrenatzen jarraitu bine bala, eta hori izan zen zaiena igual gestionatzea, ez da, ostra.
urduri zare berez eta isiliko misa gaina. Aitatxoi konta honotan. Ja, aguanta, baina karo, eski entrenatzen jarraitu dinean, bere txabolan, eta aita, gauza konta bihotzut. Eske, eta hori bakarrik aitai, baina bestela ez kontatzea itxaten zaien. Etxekue igual kontete igual samurrago da, isilik mantentzeko, alegin bat inbiko leukien, baina, igual aguantako leukien, baina gentia pegatetuko zutun asko. Kuadriakuek eta... Baina irabazio zuero, zeinek irabazten dago? Jendia bai, galdetzen dago, galdetzen da, bela. Baina, ni hortan ustot bastante, esan naizela, igual doztezen galdetzozten. Galdetu, tranquil galdetu. Zera ni libre naizen erantzun noez, ya está. Hori da. Saioarekiko zenituen espektatibak bete ziren, zer nabarmenduko zenuke abentura honetaz? Egisa esanen espektatiba barik nindo jarren. Enek isen zer espero. Osa, enek isen sufritzera nindo jarrela, eta ikusi nahi neban haber zenbateainoko gai nintzen. Hori, nien nindo jarren beste ezetara, ni nire buruakiko ikustera haber zenbateainoko gai nahi zen, ze aguantatzeko gai nahi zen, eta albazan irabaztera. Eta bete ditxu espektatibak, bai, mentalki oso gogorra dala ikusi dut. Igual ez neban esper, banek isen gogorra izango zala mentalki, baina ostras hainbeste igual ez. Eta uste dut, pixkatxoa pasau ziala lehengoko lau egun horretan emozozkoen sufrimentu maila horrekin. Baina, uste dut, asetu ditxuala nire espektatibak programa. Hor pasetan da askotan, ez? Igual zu mentalki prestatuta fanarren, fizikoki bai, askotan ikusten dugu, ez? Lehenengo saioan, eta ondion igual dana ez dugu ikusi, zenbat denpora egon zarien hor, eta nila banoia. Eta ikusten duzu, eta beste bat bebai, ni bebai, banoia, eta hirugarren bat bebai. Eta ikusten duzu, jente asko faten dela igual, nik irabazin biot. Eta gero, lurrera. Ez que, ezin duzu imagino. Osa, zuk esan zenke, sufritzea noia. Eta juteza, pentsaten ez dakizu ze sufrimentu dan hori. Eta dauzkazu, ordu hil pila bat, ez daukuzula zereginik, porque, karo, gaina jartzotzue mugak hemendik eta hemendik ezin zaerten, oza, hor egon biza, eta egon biza, 19 ordu, hor. Aguantar. Eta ez dakizu, oza, nahiz da pentsau, sufritzea noia, ezin duzu imaginau. Junzinan partaide moduan, igazin zinuan, geho kapitain bezala egueltau zinan, eta hori zerbait daukazu pentsau eta telebistakin jarraitzeko edo? Ez daukat ezer pentsauta. De hecho, ez daukat pentsauta, ez da igual aurtengo programea bukatzea ikusten. Mala letxe baten jartzen ez ikusten azten izen bakoitzian, zeretela ez tozta merez ikustiak. Ez dakit ere interesauko jakuen ni berriro jutia. Nere amamak esan zoztan bezala, Inize, por favor, no te expongas más. Ordan, ez dakit. Intentzinoik ez daukat, gero ze pasokoan ez dakit. Bizkata asto samarra eban naiz da gustatzen jat sufrimentu hori gustatu itxat. Baina ez dakit izangoan. Norbere burua telebistan ikustia bebai ez da samurra izango. Hainbeste, saio, hainbeste, ez? Hori, ja, aurrek urtean hasiera baten saioen jaten, ez da, baina, pixkat igual ustoto itxuna izela, baina lehengoko aldizitan agertzen itzanean, ni banek izen pertsona espresioa bat, itzala aurpegi xakin. Baina, ostras, ikusten eban da zaten non, ze aurpegi haini, ze aurpegi horrek, pixkat disimula, txika. Baina, ez dakit, ja oitxu naiz ikusten nire burua, ja pixkat barri itxon nire buruan, Bueno, beste hainbat galdera preparatu dugu, eta bada hor bat, grazien justena, hor premixoa be potentia izaten da, eta galdetzen zuzten ikasliek. Igual galdetuko zau, aber zein zauen sari nagusi horrekin. Esateik badau? Esatia badau, etxeko horria pagatzen jarraitu. Ze kasi etorri zana baino lehena gaztautan eukan ja. Osea, hori, etxeko horria pagatzen jarraitu.
Oso ondo. Bueno, ez dakit beste galderan batero badakotzuen, galdeketako. Ja, han egotia, ja da saia, esperientzia bizitzia. Baten batek, partaiden batek, intzoan saia han egotia? Bueno, bai, ez dut izenik izango, Baina, bai, jo, batzutan, nik gogo eukin nabala esateko, barkatu. Ni zu bezala sufritzen nahi naiz. Isilduko za? Osa, zure kanporatze horrek, inguruko danei sufrimentu haunditxu besteik ez da hoitzen. Osa, isildu. Baina bai, bueno, bestela, hori da baita esperientzian gogortasunan parte bat. Juten gala bakoitza gure aita eta gure amana, salbezekin pueda. Aguantaizu. Baina bai, segun zein tokatzagatzun alguan, zailtzen dago. Negarti asko badau, ez da orduen? Bai, negartixak, eta nio gana izan negartixa, baina negarti diferentia usteot izan geinkela. Ni oso sentibera naiz eta neharritxot da nire nerbixuak eta nire estresa eta kanporatzeko modu bat, eta hori beste jende bada, kejatitxa. Hori da. Negarti ez kejati. Bueno, haini, eskerrik asko, gurekin egotiarren gaurkoan. Ez dakit ikaslien galderekin behuzuk gustora geratu zaren? Ondo, oso gustora, bai, espero, baino errexago erantzutekoak izan dira, gisa esan. Bueno, eskerrik asko hemen egotiagatik gurekin. Zeue bai, eskerrik asko, galderak darto itxiarren. Eta, bueno, eta beste guztioi, urrengo kapituluen ikusiko beste gonbidatu bat, beste ikastetxe bat, eta beste ezagun bat ekarriko gona, Galdegaztera. Eskerrik asko da noi.